ekuazioa fx ax berriru gehi bx berri gehi cx gehi d daukeula, eta horri buruz ditugun datuk, bat 0 puntun inflexio puntu bat daukeula, eta horren zuzen ukitzaien ekuazioa zein da, hemen zaten nola, eta hortaz gain mutur relatibo bat daukeula x0 danen. Bakigu inflexio punturako eta mutur relatiborako funtzion lehenengo eta bigarren deribatuk behar diela, orduan lehenengo horiek aterako ditugu. Lau ez, hemen ez, 3. Eta bigarren derivatua izan ditzake 6 ax gehi b. Datuak aztertzen hasiko gagoain, eta lehenengo ematen digu puntu bat. Dala bat 0. Honek izan nahi do x bat danen i berdin 0 da. Hau da f bat berdin 0. Orduan, f bat izango ditzake x guztik dianen bat, eta gelitzen ekuazioa berdin hori izango ditzake. Bigarren datuk esaten du puntu hori inflexio puntu dela, orduan ordezka barreu f bigarren deribatun, eta izango da hau berdin 0, eta beste ekuazioa bat gelitzen zaigu hemen. Hirugarren datuk ematen du puntu hortako zuzen ukitzaia zein da, eta badakigu dela i berdin keniru x gehi iru. Keniru hau izango litzateke malda, eta badakigu malda dela derivatua. 0 ez, kasu honetan orduan, minus iru izango litzake. Orduan badakigu hau izango litzakena hemen hasierako honen emaitzez dala minus iru. Orduan ordezkauko dugu puntu danen bat. Eta hau izango litzake irua gehi b gehi c berdin keniru. Eta hemendik ateratzen dugu hirugarren ekuazioa. Eta azkeneko datua da x0 danen mutur relatibo bat daukeula. Eta honek esan nahi do lehenengo derivatua dela 0. Orduan, bihurtzen baldin baditugu, hemen ikusten bezala, hau eta hau x-ak 0, gelitzen zaiguna da, zuzenen indeikela da, c